Niri tokau jat, apurzu bat, zizetero araua eta genero eraikuntzaren inguruan aritzia. Eta, bueno, ideia nik ekarri dutena bentsa da, apur bat, bueno, ikustia zizetara zer dan, aurre suposatu dut badakigula, baina, bueno, apurtxo bat eskema, ditxosozko eskema hori zer dan, eta horrek sortzen da bene errealitate baztertuak zeintzuk izan aldean ikastetxe baten, eta gero saiatu naz, bueno, eskoela, honekiko eskolako egoera baten, bueno, analizi txikitxo bat ekartzia edo, ez? Gertatzen da eskolan zizetero arauarekin, eta genero eraikuntzakin, eta patriarkatuakin, ez? Nola ematen lan hori, edo nahiz eta muten dauen, hasi garela hori desmontatzen, zakinik. Eta gero erronka batzu bebai, interesante izango zen gero erronka, pues danon artien bebai jutia botatzen, ez? Seguro badauzkagula desenteta, nik batzuk karritxut, irutze jatenako lan niri bentsat interesantiak edo. Bale, baina ezer baino lehen, igual gurotaztea jolas batekin. Bai? Orduan, hau ikusteko berreznatu da gauden, ez? Nik jolas ontarako ez da pentsatu behar. Bale? Lehenengo gauza etortzen zaizuena. Hori da ideia. Esaten baduzue, guai, pentsatu gabe esan. Nik botako dut hitz bat, eta zuek hitz horrek ebokatzen dizuena esan. Bale? Altuan. Ez pauzu esaten ez da gertatzen ezer, pentsatu eta listo. Burura atorkigun lehenengoa, bale? Bai, hasiko gara, Bale, nik izten badet txuria? Ondo? Izten badet hotza? Izten badet eguna? Bale. Argala? Bale. Eguzkia? Jing? Jan. Ondartza? Bale. Mutila? Errinozeroa? Aiz. Hipopotamoa, edo ez. Bueno, beti ez dau funtzionatzen honek, ez? Dikotomian eta pentsamendu bitar honek, baina ikusten baduzue daukagu super sartuta. Mundua holan dago eraikita, ez? Bata eta kontrako beste hori, ez? Orduan, ez badugu pentsatzen, lehenengo etortzen jakuna hori da, zergatik be, bueno, hasi eta ez izan garelako mundu bitar honetan, ez? Eta tartekorik ez dago. Gero, pentsatzen jartzen bagara badakigu txurien eta beltzan artean badaudela grisak. Ez? Orduan, ez badugu pentsatzen, pum, etorta jaku hori, ez? Bueno, zizetero araua, berdina da. Ez? Esaten diguna da, bi aukera daudela. Daudela bi gorputz, ez? Non batek zaki izango duen, ekizi kromosoma, androgenoak hormona moduan, eta bueno, hori dala gorputz bat, gorputz hori gizon identitatea jartzen diegu, ez? Gene horretara atxikitzen da, esango dugu maskulinoa izan behar dela, eta beste aldean aldiz egongo da gorputz bat, nun alua izango duen, XX kromosomak izango dituen, eta estrogenoak eta beste agente sexuante batzuk, eta emakume izango da, ezartzen diogu identitate horiei, bueno, badakizkigun rol eta, ez, munduko rol eta, epa, itzali dau. Bai? Ui, zizetero araua. Ez, eta sartzen diogu, horrekin da badrea atozen, gizartean papel jakin bat, eta biak alabiak heterosexualak. Bai? Hau da zizetero araua aritzen garen. Bueno, hau, tare gehiago. Nola harremantzen garen, ze familia mota, ze harreman afektibo mota, bikotea soilik, monogamoak, bla, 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 bla. Ez? Inkluso moral sexuala ere sartu dizakegu nahi izan ezkero hemen, ez? Gero daukagu, patriarkatuak nola zailkatzen duen gizonak boteran jartzen ditugu, ez? Gizona privilegiatuak emakumeak menpeko eta subalterno moduan, eta ez hori bakarrik, ezaugarri maskulinotzatu lertzen ditugunak, balorean jartzen dira, hori da loke bale, eta bestea, gutxi ezten dugu, ez? Eta, bueno, horretan be, desentik hasi dugu, eta eskerrak mugimendu feministari guzti horregatik. Claro, eta honekin batera dator familia.
familia heterosexual hori, ez, nun hor bai rolak oso ondo banatuta da zen, eta familia hau da, zeinek da, oinarri, zizetero arauen oinarri da, baina helburu be bai, ez? Eta aurrek be bai, jasotzen dute askotan, horti datoz, eta horretara joan behar zara. Orduan, pum, ya estamos, ez? Reprodukzio hori, gainera, bueno, ez, hor jarri irudia ikusteko bai, ez, familia txuri, txakurtxo eta guzti, aur txikian nork dauka, ez, hori da, zizetora hauen parte bai. Karo, zer gertatzen da, eskola honetan oinarritzen dela. Eskola honetan oinarritzen da. Eta egia da, eskola segregatutik mixtora pasatzerakoan, bueno, pues egon zela hor aldaketa bastante potente bat. Baina, egin zen aldaketa hori, egin zen zizetero araua zalantza jarri gabe. Etzen zalantzan jarri hori. Hor, egon den kritika bakarrenetarikoa eskidita izan da, feminismotik etorritako proposamen pedagogiko hori, eta eskerrak hori egon dela, baina oraindik be eskolak segregatuta daude komunetan, aldageletan, eta erreferentzia aldetik ere, erreferentzia oso sexistak izan aldia, oso heterosexualak, eta abarrez. Orduan, eskerrak, eskidetza gertu zela, baina ala eta guztiz, oraindik ere, badaude errealitate baztertu batzuk. Nun, izan aldien, neskak, eurak, ez? Naizta, honetan, eta gero sartuko nazo honetan pizkatxoa gehiago, ikusi dan ahalduntze potente bat, eta hori beste behin, bebai, eskidetzatik egindan planteamentuetatik, eta feminismotik etorri dan ahalduntze hori igertzen da, eskoletan ikusten dira, gero eta talde feminista gazteagoak, eta hori niretako izan da kristone garaipena. Baina, zer gertatzen da adibidez mutil femeninoekin. Gogoratu Mikel Bilboko gazte hori gonakin juntzara, ez? Ikastetxera eta juterakuen matematikako irakasleak esan zion, zer egiten duzu gonakin? Benga psikologaren gana, ez? Eta bihalduzun psikologora, eta psikologoak eta galdetzen zion, ea neska sentitzen dan, edo haber neska dan, o zer gertatzen zaion, eta ez, mutila naiz, eta gona nahi duteraman, ez? Bueno, honek ekarri zaben gero, kristone elkartasune uoldia ez, jente pila bat, gonakin, bueno, hor bai, aztertu behar duguna zer gertatu zen. Ze hor, benetan, aliatuak izan zianak, neskak izan zian. Ze mutilak, gonakin junzianak, gero ikusten zenitun, pasillotan ridikulizatzen, ez? Egonakin, ridikulizatzen, neska jarrera horrek egiten, eta horregon zen, horbe ikusteko, ez? Justamente, errealitate baztertu hauen arteko aliantzak, ez? Nola ematen dian. Neskak izan zian, Mikel honi, nolabait, babesa egun zotzienak, ez? Jarraitzeko, ez? Neska maskulinoak, berdin, beste eskema horretatik irtetzen dian beste realitate baztertu batzuk izan aldia. Trans realitateak, intersexualak, pertsona androginoak, pertsona ez bitarrak, gogoratu, ondala aste batzuk, egon zen programa hori, bai, ETB-en, hor ikusi gauen, ez? Ze interesgarria guzti hori bai, eta ze beharra gure burua bai bitartasun horretik irtetzeko, ez? Gehia, lesbianak, marikak, boiela, bisexualak, familia homoparentalak, monoparentalak, gurasurik gabekuak, gurasotasun queerrak, bueno, guzti horrek dia, ez, arau horretatik kanpo gelditzen dienak. Claro, kanpo gelditzen dira, ez soilik invisibilizatua dielako. Eta, ez, erreferentzia falta daudelako, ikastetxetan, eskolan, ez dira holako adibide asko agertzen, ez? Ez horri bakarrik, jasarpena jasotzen dute. Hau da, aldatetik dago, invisibilizazio hori, baina baita jasarpen eskolarra edo zen aldo duna, ez? Eta gero gainera horren ostian zer eta estigmatizatzen ditugu, biktimak, ez? Eta, edo, Mikelen kasua moduan dia kanporatuak, ez? Hau da, kanporatuak klasetik, fizikoki, eta gainera gero patologizatuak, ez? Kete pasa? Ez? Psikologora, zu ondo zaude, ez? Hori, oraindik ere gertatzen dana, ez? Denbora ez nahi kontrolatzen ez ez, Bai, bale. 10 minutu noia, ez? Gutxi bera.
Bale, orduan, zein da eskolan egoera, edo, bueno, zer da, nik begiratu dutena bentsat, edo tapur bat irukila rosatik bai ikusi duguna, ez? Alde batetik, aniztasunaren idei hori, aniztasuna da arautik irtetzen dena, bestea, subalternoa, ez? Aniztasunean deno sartzen gara barkatu. Aniztasunean bebai sartzen da, ez? Heteroa dena ere, bai. Ez da izango bestea, porque hor ja bagabiltza egiten, bestea. Eta hor ja bagabiltza berri reproduzitzen araua bera. Besteak dira anitzak, ez? Eta hau, zelan egiten dugu? Pues LGTB gaiak adibidez, egun espezifikotan lantzen. Bai, maiatzen amazazpi LGTB-en aurkako eguna, venga, danok egiten ditugu kristomandaritak eta oso ondo beharrezkoa da, guztiz. Baina hor gelditzen da. Ez? Eta orduan, aurrek ikasten dute. LGTB badakigu zer dan. Orain, egin duzu proba galdetzen LH Laura arte edo jakingo dute LGTB zer dan, bai, ni daukat ez dakin horre gehia, eta lesbiana bat handik, ez dakiz zer, eta heterosexuala deno ez galdetzerakoan, ez dakite zer dan heterosexualitatea, askotan. Badakite oso ondo zer dan aniztasuna, zer den bestea, baina heterosexualitateari inguruan galdetzerakoan, pues, batzuk gelditzen dira horrela, ez? Gero beste ideia bat edo, komentatzen genuna zan, aurrekoen irukila arroxan, profesionaltasunarena, ez? Batzutan profesionaltasun hori deshumanizatua moduan ikusten dugula. Hau da, zelan profesionala garen, ezitzaileonak izan behar garen, irakasleak izan behar garen, gure bizitza pribatua ez dugu erakutsi behar, eskutatzen dugu, baina LH-en aurrak galdetu besterik ez dute egiten. Eta eskonduta zaude eta umea dauzkazu eta bikotea, eta gu zer egingo dugu, ez horrena ez hartuko. Eta horria badago profesionaltasun ideia horrekin bebai, azten dugu pertsona garela, ez dakinik. Gero, beste bat, profesionaltasunen ideiakin bebai lotuta doiena, neutraltasunarena, ez? Ez, neutraltasun bat mantentzeak, neutrala izan behar naiz. Eta, bueno, ya esan dugu, hezkuntza ez dela neutroa, ez? Karo, neutraltasuna berdin araua. Orduan, hor ere, badago beste araua reproduzitzeko beste hori bat, ez? Heteroen fabrika moduan aurrekoen etorri zitzaidan ideia, ez? Eta gero beldurra, bai, sexualitatearen inguruan hitz egiteko beldurra izan dezakuna profesionalok, ez? Batzutan. Eta hori bebai da, sexualitatearen begirada murritz badaukagulako, ustegulako aurrek ez daukatela sexualitaterik, eta sexualitatea dela zerbait helduona, eta gainera, moral sexualaren esker, norabait, bebai, dela gauza bat, zikina edo izan behar dela sexualitatea praktika sexualak, ez? Eta ez da hori bakarrik. Hori, ez, beldurra gaiari heltzea, baina egin baten bai da gaiaren formazio faltagatik bai. Igual ezke behar dugu bai, igual formazio hori falta zaigu, ez? Guzti honetan, eskidetzan formatu garen moduan, eta oraindik ere batzuk, igual, formazio hori beharrezkotzate, ez daukienak, ez? Edo begirada feminista hori, pues honetan, bai, claramente. Gero beste bada, eta hau Lukas Platerok komentatzen duena da, inozentzia eta haurtzaroa eta inozentzia elkartzen ditugula, ez? Eski inozenteak, honek deitzen dio, Lukas Platero deitzen dio la dulce espera. Edo ez, itxarote gozo hori, nun ez dugu hitz egin gonen inguruan, ze hau ez da momentua, baina horrek zer egiten du, hori ja izatez heterosexualizatzaia da, porque ez dugu hitz egingo, eta orduan ja berri hobe, pum, araua sartzen da, ez? Gero beste bat, sexualitatearen, sexualitate nola lantzen den eskolan, ez, ja, tokatzen danean, zelan da, erreprodukziotik egiten da, eta begirada biologizista eta moralista total batedatik. Sexualitatea aritu behar garenean, hitz egingo dugu, erreprodukzioaz. Eta erreprodukzioa, holako irudi bat agertzea, izan daiteke, ez? Eta gainera, irudiak daukana bai, ez? Hor egon behar den baitasuna, bikotea, erreprodukzioetan guztia, ez? Zizetera laua hortxe bertan. Claro, ez dugu olako irudi bat ikusteko aukerarik, adibidez. Hau ez da planteatzen. Penetrazio anal bat, ez? Penetrazio vaginal bat eta ziza gainera
planteatzen da, eta liburu guztietan agertuko da, sexualitateaz gabiltzanean, zer reprodukzioaz gabiltza, ez gabiltza beste zer inguruan, baina adibidez, penetrazio anal bat, zergatik ez gara arituko sexualitateaz aritu behar garenean debatxeko gazteekin esaterako honen inguruan, ez? Bueno, hor badago bai, moral sexual hori daukaguna barruraino sartuta, ez? Jarraitzeatik beste osa batzukin, heterosexualitate presuntzioa. Uste dugu mundu guztia heterosexuala kontrako esan arte. Bai? Eta hau da, ni pasatu izan jat, ez? Zuk joan tailer batzuk egitera, hori ez, honen inguruan, edo tratu honen inguruan, edo eskidetza tailer batzuk egitera, eta ez da gertatzen ezer, esan arte marika zarela, eta gero momentu baten, inkluso ja lortu duzu olako, lotura bat, eta kolegeo bat ikazdiekin, eta esaten duzu momentutik, galdetzen badizute, eta zu gehi zara, eta esan duzu, bai, ja mutilen artean behintzat, pum, aldatzen da zeo zer. Ez? Karo, presuposatzen da zu heterosexuala zarela kontrako esan arte, ez? Eta hau daukagu, sartuta barruraino. Anekdota moduan, aurreko baten, eta hau ez da eskola eremuan, baina junaiz herri txiki batera bizitzera. Eta ondoko bizilagunak, nire bikoteetan hurbildu ginean, eta upakaixo hemengoa gara, ez dakiz zer, sois los de aquí, habéis comprado esto. ¿Qué sois, hermanos? Ezagutzen dutenak nire bikotea ikusiko dut ez daukagula antzik ezertan. Orden, gizon horrek egin zuen, bere rekorridoa eskibatzeko bikotea ginala, hasta antza aurkitu zigun. Hau da, pentsamendu heterosexuala. Eta hau da, buelta eman behar duguna, ez? Daukat 5 minutu, zaka agatu aletxe. Eskola jazarpenen bai, aztertu beharko da, begiratu beharko da, hor dagoen dauden elementu matxista, mariko izikina, puta, marimutila, horre bai, aztertu beharreko zer moduan irutzejat. Kanpoko ezitzaileak, juten gara, askotan zuak itzaltzera, eta askotan gainera zuak itzaltzera, eta gainera nahi dute zuak itzaltzea. Osa nahi dute konpontzea dana, askotan, ikastetxe batzuk. Eta horrela da. Ondala gutxi, holan jasonun zuzendari baten ahotik, ez? Zuek konpontzeko torri zinaten ona. Eta gero zer da, joten gara oso puntualki. Osa, eta berriro be, gauza puntual moduan. Eta ibiliko gara LGTB gauzeta zitze egiten, gauza puntual moduan, berriro be, bestea. Lehen esan doa moduan, lehezken alduntzean lan asko eginda, eta niretako hemen hau bai da zerbait lortu dana eta igertzen dana. Osa, daude neska asko oso enpoderatuta eta jazta, ez, jartzen, hori, ditut jat, kristone aurrera pena dela eta lortu dela, baina eta gertatzen da mutilekin, mutile maskulinitateakin. Mutile maskulinitatea nola landu dugu? Edo landu dugu indarkeria matxista zer dan, ez? Eta oso ondo hori egin beharrekoa da, eta seinalatu beharrekoa da bai, guzti honetan nun dagoen indarkeria eragiten den partea. Bien. Erakutsi dugu beste modu bateko, ez? Beste modu bateko maskulinitateak erakusten? Ez? Mutia den ideia hori desagertzen? Bai, baina igual gehiago behar dugu. Orduan, erronka moduan, pentsamendua desheterosexualizatzearena, hau, lehen esan dugun pentsamendu hori, ez? Kendu behar dugu nolabait desheterosexualizatu behar gara, nola gure burua zalantzan jarrita, esaterako galdetuta, nola bizi dugu sexualitatea, generoa, nola bizi dugu, nola dirazten dugu, ez? Igual hasi behar gara galdetzen be bai, ez? Aber, nire desira nundi datorren, edo zelan erekitzen dan, zein dan, usten dut nire desirari guztiz desplegatzen. Ze irakurtzen dut, ze pertsonatik ikusten dudanean, ze ikusten dut, zer imaginatzen dut bere ataz. Izango du, bikote izango du, ze bikote izango du, nolako izango du. Bikote horren gorputzan inguruan, ez dakit, ez? Egun behar dugu buelta batzu. Profesionalen prestakuntza, nik uste dut gai hau, nahi eta nahi ez, sartu behar dugula magisteritza eskola guztietan edo unibertsitatean, lanbide heziketetan, irakasle masterrean, da jake aprobetxatuta gaudela, irakaskuntzako master horretan sartu behar du guzti hau. Formatu behar ditugu ikasleak, irakasleak honetarako, ez? Kurrikulumean behar zentralitate bat eman beharko zaio. Horretarako LGTB lege integrala beharko da.
lege integral bat nun herri mugimenduak eta LGBT mugimenduak kontutan izango duen. Hori oso garrantzitsua iruditzen jabe bai, ze batzutan egiten da hortik goitik, ez? Benetan kalean daudenak, sufritzen dutenak kontutan izan gabe, eta horrela sortzen dira gero beste txiringito batzuk, ez? Araua seinalatu, guazen araua seinalatzea. Bai, oso ondo dakigu zer denan bestea, anitza, deitzen diogun hori. Baina eta araua? Guazen araua seinalatzera. Zer da cis heterosexualitatea? Ez? Ba, guazen hori seinalatzea eta zalantzan jartzera, ez? Beste bat, ikastetxeak izan behar dira, claro, lehen esaten nuen ez, espazio seguru moduan izan behar dira da. Bueno, tamalez ez dira espazio seguruak. Eta onartu behar dugu, kalearez. Ez da espazio seguru bat. Baina, zer eskaini behar diegu ikasleei tresnak horri aurre egiteko. Egoera zaio horrei aurre egiteko. Eta horretarako, hori ez, tresnak eskainik ahalduntzeko eta jazarpen egoera hori aurre egiteko, eta gutxiraga noski, helburua da espazio seguru bat izatea, eta gutxiko horretarantz egiteko, ez? Hori nola, erreferentziazko pertsonak. Eskastetxean izan behar ditugu erreferentziazko pertsonak gai honen inguruan aritzeko bai. Ez? Ezkidetza arduradun asko daude ikastetxetan, baina gustatuko litzaidak jakitea ikasleak badakiten ezkidetza arduraduna da, no ez? Ze askotan ezkidetza arduraduna da gainontzeko irakasleentzat eta formazioak eta lotzeko eta ez dakiz zer, baina eta badaukate ikasleek norbait nun guzti hau hitz egiteko debatetzeko daukaten aukera. Ez dakit, hori egon beharko litzateke. Eta hau, hemen, adibidez, arautik irteten diran irakasleak, armairutik irtetzera animatzera, bai. Osan, inorrezin da behartu armairutik irtetzera, zalantza gabe. Baina, honen inguruan hausnartu beharra daukagu. Hausnartu beharra daukagu, ez zitzaia garen pertsonok armairutik ea irtetzen garen, nola irtetzen garen, zergatik ez garen irtetzen bagara nola zertarako egiten dugun, bueno, honen inguruan nik uste dut hausnartu beharra daukagula. Gero, parekiditasun eta sexualiztasun politikak ikastetxeak auki behar du, ez? Nola egiteko marko bat guzti honeri forma emateko bai. Eta aniztasuna onartzen dela esplizitatu behar du ikastetxeak. Porque hori da lehenengo pausua bai, ez? Genero eta sexu disidentea garen pertsonok nola baita ikusteko, bale, hemen, bueno, zer badau bentsat, ez? Osa, ez dut ikusten dana ez da heterosexuala, ez? Osa, nola baita esplizitatu behar du hori ikastetxeape bai. Eta orduen galderak, ez? Hasiko gara, sexualitateen inguruan ikasilan hitz egiten, eta gure burua zalantzan jartzen, eta errealitate ez cis eta ez heteroak bizibilizatzen, ez? Pues honek die igualin bitxugun galderak eta plantatu behar ditugunak, ez? Eta horretarako, erreferentzia ezberdinak. Liburu batzuk, emedaz badaz batzuk, Lucas Plateo eta Deborah Britzman honen inguruan, queer pedagogien inguruan nahikotxo material daukaten, nahikotxo hitz egin eta idatzi dute, osak, gomendatzen dizkizuete guzti hauek. Sexo es una palabra divertida, eta cómo se hace una criatura, dira helduentzako liburuak, aurrekin beraiekin juteko apur bat lantzen. Osa, ez da beraiei emateko zerbait, nahiz eta ematen duen baietz, holan dibujoan gatik eta da, helduok juteko, osa, honekin da tresna bat lantzeko sexualitatea aurreta gazteekin. Eta hau zen dana. Ezkerrik asko.